Non garbitzen zendu esan tripak? Errekara edo... Errekara joan gara inoz, baina generalmente gero etzean, kabuen etzean jengen duzen, txorroa jauri mila denean, lehenengo gortan jengen duzen. Bai, ustu. Ustu. Eta buelti emon, eta garritu, eta behinegre gazta, gazta, ondo garritu, sundio biztian. Bai. Baina aportu izan sundi ez dugu, aportu izkian gero... Ez da usainik. Bai. Bai. Eta betetu gero atzaldean, aikaz betetu, egosi. Eta buskentzak zea zitzen zendu esan, porruez eta kipuledaz bakarrik edo arrozaz bere? Arroza bere bai. Inpulia, porru eta arroza. Horrek lehelarik aukitzen ziren gozitze, eza? Bezperatik. Bezperatik. Zeki inpulek denpora asko berdau, ez da, egosteko? Porruan txegin da, eta arroza bere bai. Inpuliak ondoiteko geldi luzero barra ditzen. Eta generalmente batzuk inpuliak argutzen du bestatzuk porruek suabea da. Bea, erdi zer bezin gido nik akabine bitera. Eta kilo bat arroz, egosi urrutzetara bota eta geldi egin, ondo egin espada erremente egin dugu gara. Bai. Eta nazte egiten zen du, peregile. Eta gatza,